Eta orain arteari buruz, mintzatuko gara, artea, sorkuntza, hausnarketa, horretarako Ixi García daukagu, gurekin, zer moduz izi? Oso ondo, Oso ondo? pozik hemen azaleran egotagatik. Perfecto, begira. Ixi, aiaraldeko kultur ildoak, abiatu du basa zikloa, hainbat ziklo eta kontu egin dituze, baina, bueno, basa zikloa ezogarri batzuk ditu ez, ziklo honek, berezi egiten duena, ez? Ze, zer, ze ezberdintasun edo ze berezitasun dira horiek. Nik esango nuke berezitasunetako bat dela ikerketa edo esploraziorako ireki dugun tartea. Normalean, kulturfaktoriatik zikloak planteatu ditugunean, daude ikusleari edo komunitateari bideratuak eta sorkuntza prozesuen nondik norakoak erakutsi nahi ditugu, disiplina desberdinak aurkeztu, eta nolabait ziklo baten barruan osagai desberdinak jarri, ikusleak eukiezan artea eta kulturarekiko hori dosi polit bat, ez? Eta basa zikloarekin hori egin nahi izan dugu eta gehitu nahi izan diogu kulturgintzaren egoeraren inguruko hausnarketa bat. Eta nolabait hausnarketa hori modu kolektiboan egiteko baldintza batzuk sortu ditugu. Horrek eraman digu hasieratik zikloa ere beste modu batera planteatzea, hau da, bagatoz kezka batzuekin aspalditik, kulturgintza prekarietatea dela, sektorearen zailtasunak direla eta aurrera joateko edo proiektuak kontsolidatzeko eta bar, zilegitasun falta hori dela eta azkenean gure praktikak ez dira bizigarriak eta iraunkorrak izateko ere zailtasun pilo bat dauzkagu. Orduan kulturgintza bizigarriagoa nola egin da planteatzen dugun galdera nagusia, ez? Eta horren erantzuna nahi dugu modu kolektibo batean planteatu eta ziklo honek lagundu ahal izatea hausnarketa horiek edukitzen eta agian proposamen batzuk egiten kultur sektorearentzat, ez? Zaindu ditzagun sortzeko moduak, harremantzeko moduak, komunikatzeko moduak eta bar. Eta hori da nolabait muinean dagoen ezberdintasuna, baina gero azaleran, edo forman ere badaude beste ezberdintasun batzuk, ez ibiltaria da, art, hautatutako artistak, ez dakit, Bai. adibidez, igande honetako jarduera zein izango da? Igande honetan abiatuko gara delikara, hor badago ere desio bat kulturfaktoriak presente daukana eta da Aiaraldea eskualdeari begira ekimenak egitearena. Horregatik ere irekiera egin genuen hemen mendian zehar ibilialdi bat egiten, hemen inguruan, orain delikaragoaz, paseo bat egingo dugu, eta delikan dagoen Ibanteia etxek permakulturarekin daukan proiektu bat ezagutuko dugu. Ibanteia etxe bertan bizi da, bere etxe bizitza dauka permakulturaren printzipioetan oinarrituta eta eraikita, eta maila permakultureko kideetako bat da. Iruditzen zaigu, badala material oso interesgarri bat, kulturgintza bizigarriago egiteko kontutan hartu ahal izateko klabe batzuk, ez? Permakultura bera. Eta orduan bagoazara, berarekin egingo dugu tailer moduko paseotxo bat, basoan barrena ere sartuko gara, eta nola basa zikloak badauzkan 3 ardatz oinarrian direla euskera, gorputzak eta natura, egingo dugu ere, 3 horiekin esperientzia bat, ez? Ze hori bai da basa zikloaren ere helburuetako bat. Ikerketa hori ez da bakarrik kulturgintza bizigarri baterako, baizik eta da ere euskerak, gorputzek eta naturak zer eman ahal diguten edo ze balio erantsi ematen diguten gure kultur praktikei izan daitezen bereziak eta kasu honetan bizigarriak, ez? Eta orduan egingo dugu praktika bat, gorputzera joango gara, naturan egongo gara eta hori dana beti bezala euskeraz, ez? Eta bada zikloaren berezitasun bat ere, hor gertatzen diren ekimenak uste dugulako edo sinistuta gaudelako nolabait ikutuak utzi ahal digutelako hortik ateratzean gure egunerokotasunean egiten ditugun gauzak
behatzeko eta agian planteatzeko interesgarria izan daitekela beste neurri batzuetara egitea, edo agian paseo bat ematea, edo sentitzea gorputza bera ere nola daukagunez, edo ikustea eta aitortzea euskerari ematen diola gure lanari balio erantsi bat gure lana eraldatzailea, bizia eta berezia izateko. Mhm. Eta aipatu duzu goizeko jarduera, ez? Eta arratsaldean ere badago jarduera, ezta? Bai, arratsaldean etorriko gara faktoriara, eta faktorian Ainhoa Apeztegia eta Garazi Idirinek beraiek egon dira basa egonaldietan, aurreko asteetan, erakutsiko dute beraien lana. Ba, oso interesgarria da, ze hor zikloan gurutzatzen ari dira esperientzia asko. Garazi bera etorri zen irekiera egunean, eta abiatu genuen zikloa Lourdes Iriondoren nolabait presentziarekin, ez? Esentzia eta presentzia esango nuke bere dokumentala ikusi genuen, baina hor bazegon arilkatze bat gure aldetik ere Lourdes Iriondoren figuraren aitortza bat eta Amaia Miranda ekarri genuen, gero Berba Labaneka bukatu genuen eta hor ere izan zen nolabait emakume musikari artisten lekua holtzan aitortzea, ez? Eta Garazik bizi izan zuen hori dana. Eta bere lanean isladak daude. Lourdes Iriondorekin lanean ari da, gauarekin. Gaua bada aurretik egon zen Ainhoa Apeztegiak landu duen gai bat, zeberak irudi eta esperientzikin lan egiten du. Eta gaua lantzen hasi zen. Beraien artean egin dute korrespondentzia lan bat, idatzi dira eguneroko bat elkarri eta elkarrekin sortzen egon dira. Eta erakutsiko dute lan hori. Eta oso emozionantea da, nik guk ikusi ditzakegulako lotura guzti horiek, ez? Eta Garazik adibidez, euskerak ere duen gorputzetan duen eragina eta basati izate horrekin daukan harreman hori esploratu du. Tordan aurkeztuko dugu hori saio ireki batean, eta gero gonbidatu ditugu formol laborategikoak, Heriotzak Eduardo Guizen emanaldia aurkeztera. Oda, gehiago antzerkia edo... Antzerkia da, bai. Eta bizirik egotearen nolabaiteko aitortza eta omenaldi bat ere bada. Poesia ez errezitaldi baten moduan bereik izendatzen dute. Eta uste dugu badala egun osoko plan bat ere oso inspiratzailea, eta espero dugu eragina edukitzea gero gure eguneroko praktiken moldatze horretan. Eta basa zikloa ez da hori amaituko, zein ekintza gehiago pentsatu dituzu edo? Gaude prestatzen ekainaren 5erako itxiera egun bat, arratsalde pasa bat izango da, eta gure asmoa da irekiera egin genuen, eta hori ere gustatuko litzaidake partekatzea, ze Amaia Gabilondo eta Idoia Zabaleta Azala espazio eta garaionekoak bide lagun eduki ditugu, bagarelako ere hirurak Arabako sorkuntza espazio garrantzitsu batzuk eta konplize izan dira bidean, eta beraiei eskatu diet idaztea egun horretan, egun horrek beraiei emandako horrek eragindakoa. Jasone Mitxel Torena etorri zen ere auzolan kulturaren inguruan hitz egitera, eta berak ere idatziko du kronikatxo bat. Eta gure asmoa da beraien hitzak ere ekartzea amaiera egun hortara, gure hausnarketak partekatzea, eta bertaratzen den jendearekin manifestu moduko bat egitea, ze ja badauzkagu identifikatuta hainbat klabe kontutan hartu alditugunak gure praktikak bizigarriagoak egiteko. Eta orduan egingo dugu horrelako partekatze bat eta sorkuntza ariketa bat, eta gero ari gara pentsatzen ze ekitaldi artistikok amaiera emango dion, baina hori sorpresa izango da. Eta, bueno, behin basa zikloa amaituta, zeintzuk dira kulturildoak hartuko dituen bideak edo? Aurten basa ere horregatik dator urte honetan, ze aurretik egindako jarduerak baloratzen ibilita eta ikaskuntzak eta aurkikuntzak eta momentu politak kontutan hartuta,
Egin duguna da urteko beste antolaketa bat. Karo, gure bizigarritasunari begira ere, ez? Ba, nola eskaini programazio bat guretzako ere eramangarria dena eta inspiratzailea aldi berean. Orduan, udaberrian ziklo hau, basa zikloa, uda partean gazte talde bati zikin taldeari bota diogu erronka ea beraiek uda partean jarduera bat koordinatu nahi duten, eta horrekin pozik gaude, uste dugu beraiek ere, eta hor zerbait berezia gertatuko da. Egonaldiak ere eta bekak gertatuko dira, momentu hauetan Mikel Aion dago basa zikloaren barruan ere sortzen, euskerak eta faktoriak, eta euskerak faktorian duen presentzia hori aztertzen ari da. Eta orduan, udan egongo da ere beste egonaldi edo beka bat, norbait lanean, eta udazkenean egin dugu arte hartze zikloa aurten modu berezi batean. Iparraldeko artistak ekarriko ditugu aurten, iparraldeko arte hartze ziklo bat izango da, iparraldeko artistak eta eskualdekoak ere, deialdi bat ere iriko dugu egonaldi eta beketarako, eta urte amaieran agian egingo dugu urteak eman dizkigun ikaskuntza eta partekatze bat, ikaskuntza eta hausnarketena. Ze bai ulertzen dugu urte hau pixka eta hausnarketa urte moduan. Ondo, ba, apur bat borobiltzeko hau, igandean, delikara joan nahi dutenek, zein ordutan agertu behar dutean, zein ordura arte egongo zarete. Vale. Gelditu gara 10:00, 10 terdi, malgutasunez baino saiatuko gara 10 terdi tarte horretan, delikako eskola zaharretan. Hortik abiatuko gara, delikan zehar ibiliko gara, eta gero bazkalduko dugu delikako txokoan. Elikadura hildoak prestatuko dugun janari goixo bat. Eta ordubiak aldera bazkalduko dugu, ordubiak arte basoan sartuko gara, orduan bai da importantea hasieratik etortzea, 10 terdi orduetan, eta gero, arratsaldean lautarako abiatuko gara faktoriara. Eta 5:00 izango da saio irekia. 5:00 saio irekia eta 6:30 formol laborategia. Sarrerak jarri ditugu egun osoko ekitaldirako, baino azkenean bantzerkira etorri edo goizean etorri jarri dugu sarrera hola simboliko bat, eta sarrerak eskuragarri daude webgunean eta egunean bertan ere. Ederto, ba ez dakit zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun, ze aurrekoan egon zineten horre lokatzetan, hausnartzen, ez dakite honetan ere zerbait olan naturara lotuko zaituen zerbait prestatuko duzuen, edo jendeak jakin dezan. Bai, hori igual aipatzekoa da, lokatzetara joan ginela, teorikoki edo ari ginelako planteatzen gure egoeren edo gure zailtasunen edo gure kezken lokatzetara joan behar genula. Eta hor ohartu ginen, agian pitin bat nekatuak ere bagaudela diskursoarekin eta teoriarekin, ze hori dena oso ondo barneratuta daukagu, baina identifikatu dugun kontuetako bada praktikara joateko unea ere badela. Eta ez dala bakarrik teorikoki lokatzetara joate hori, eta orduan esan genuen guazen lokatzetara, eta guazen guk geuke bai sentitza zer den lokatzetan egote hori. Eta izan zen oso une gozagarria, nik uste dut plazerra badela ere baldintzetako bat kontutan hartu behar dugula gure praktikak gero eta bizigarriagoak egiteko. Orduan, nik uste dut bigarren ekitaldi honetan sutilagoa izan daitekela, baino jadanik naturara joatea, basoan egotea, permakulturaren printzipioak eta etika bera entzutea oso baliotsua da. Eta bagian sutilagoa izango da. Baina lokatza aurkitzen badugu, seguraski ere sartuko garela. Ederto, bizi, ba, mil esker basa zikloaren berri mategatik.
gonbidapena hor usteagatik, gainera sarreraren prezioa oso simbolikoa da, aipatu duzun moduan, egun osoko plana da, oso anitza. Orduan, jendeari usten diogu airean gonbidapen hori, ezta? Bai, eskerrik asko zuei. Zuri isi, eta, bueno, zera, isiri agur esango diogu, eta, bestaldean, pantailaren bestaldean daudenei ere esango dizuegu agur, badakizue, Aiar Aldea komunikabideak ikusten duen azalera bideo podcast hau, ostegunero emititzen dugu ordu batetan, baina, asteburuan ez dugu atsedenik hartzen, badakizue agenda daukagula hor, eta eskualdean bertan gertatzen den guztiaren berri emango dugula, asteburuan, eta ja, astelehenean nola ez, ere, kronikaren bat ere utziko dugula, bueno, pues, egia esan da, egitarau nahiko bizia daukagu asteburu honetan. Orduan, besterik gabe, hurrengo astean elkar ikusiko dugulakoan. Ondo izan, eta zaindu.